Hau ekipo, gaurko egunean, oreka ariketak eta masajiak. Lehenengo beroketa ariketak ingo. Hortarako, rodillo erdi, rodillo sua eta pelbisan elebazinua. Bakoitzetik, 10 errepikapen. Rodillo erdi, rodillo sua eta pelbisan elebazinua. Esan bezala 10 errepikapen. Ostian, oreka ariketak. Lehenengo maila. Gero kandela. Eta konpentsetako, pelbisan elebazinua mantenduta. Bigarren maila. Oreka ariketa, 2. Laguntzakin, laguntza barik. Kandela. Eta konpentsetako berriro, pelbisan elebazinua. Mantenduta. Oreka ariketa, 3. Laguntzakin, laguntza barik. Kandela. Eta konpentsetako, pelbisan elebazinua. Orekatik eta 4. Laguntzakin, laguntza barik. Kandela. Konpentsetako, pelbisan elebazinua. Jarraian, oreka ariketak dinamikoak. Oreka ariketa, gehi, gorpuak lurra ikutzia. Laguntzakin, laguntza barik. Guztian, kandela. Eta konpentsetako, pelbisan elebazinua. Jarraian, oreka eta belaunan 2 flexioak, laguntzakin, laguntza barik. Kandela. Eta pelbisan elebazinua. Eta amaitzeko, orekakin eta oreka dinamikoa, belauna eta mokoran flexin eta estentzinuaz, laguntzakin, gogoratu, estentzinuan, ikutzen dugu besauriakin lurra, laguntzeko. Eta flexinuan, eskue gainean. Eta laguntza barik, flexinuan ikutu belaunak. Hostia, kandela. Eta konpentsetako, pelbisan elebazinua. Oreka ariketetan, gutxienez 10 segundu mantendu. Eta maila ona daukotzue, 20. Eta oso ondo sentitzen bazaie, 30. Animau. Eta amaitzeko, masajia. Erlajazioa joeteko. Bat. Eta 2. Lumbarren masajia. Masajia zenbat? Zuek nahi beste, bai? Nau zuen beste. Gustora sentitzeko modukue. Eta horixe, hori da dana gaurkue, bale? Hau ekipo, animo!